Bermeoko euskara ezagutzeko eta udalak euskararen alorrean egiten duen lana ezagutzeko, Garabideko hizkuntza biziberritzeko estrategiak unibertsitate mailan dituen aditu tituludun alorrean parte hartzen ari diren herri indigenetako 9 kide, Garabideko lehendakaria, teknikari bat eta antropologia ikasketak egiten diharduen kidea izan dira Bermeon, guarania, ketxia edo Amazil hizkuntzetako ordezkariak bertoko euskarak izan duen euskara planaren metodologia eta prozesuak aztertzen. Besteak beste, eusle metodologiaren emaitzak ezagutu dituzte. Hizkuntza berreskurapenaren lanean eta formazioa herri indigenetako erakundeak indartzera dator. Euskal esperientziaren bidez, hizkuntza komunitate gutxituetako ordezkariek metodologia ikasi eta elkartrukea garatu da.